¡La vaina! Eta hor jartzen du Sombrereria Gorostiaga calle Víctor, Bilbao. Hau da nere osaba baten kartera, Cecilio Imaz, ja hil zan, Ritu, hau da Ramón de la Peña y Azaola. Ezagutzen duzu, Zuk esango zeniak ezer den hau? Pedro Mari, zer hitzen zaitu, zer izango da hau? Aber asmatzen dezuen, zer den? Zer da, oxigenoa, a ber, hola. Badazpada zein. Jo, esango lezen idak ezertarako den hau? Zer hitzen zaitu? Hau zertako da, arautzo trituratzeko, da? Arroita tituratzeko. Entzuteko, ez? Hola, hola, hola. Hola jartzen badet? Komuna. Komuna, soiuz espazientzian erabiltzeko komuna. Hasierako prezioan esango nuke, hogeita lau mila euro. Bila batera. Baina, bai, bikotea, bikotea, bai. Subasta batena prezio. Irtera, da, amasei mila pesta. Eta orain? Ba, orain, nolako marai bateak balio dezake iru mila, iru mila bosteun.